Gaurko emankizunaren dako, Kanbonduen itzordua Salvador Kolegioan Oierri Riartekin. Eskalada egitea proposatu dit, baina ez dit zehaztu noat joan berginen. Nik beti bezala, nene bizikleta hartu dut. Baina espero dut ez nuela urrunegi edaman nahi. Egunon Oier! Egunon Txorin! Txorman! Beharko, atxaldean. Eskalada omen egiten dugu elgarrekin. Segur, segur. Nota egira? Arrano mendi, mundaraina ez atzuzu? Bo, bai. Antik, hor. Goazen? Are. Bizikleta ez biztan da? Batier pixkat baina. Bo. Egin berko. Beroketa egiten dugu, hola, elgarrekin. Are. Bo, ahi entzulego. Gazu, oier, ibilaldi eder bat ala ere, hona torbiltzeko. Ba, etzen gutia ere, hiru laurden beden oinez, txirindularen no. Aha, baina ala ere, lekuak merezi du hemen, eh? Ba, hemen zora garrian, biskate. Asi baino lehen. Hor dian, oier, gazu, zeta... Dinan izure kostela hor kanbon, hor, lanetik ateratzean, baina... Ez dugu ere zure burua aurkeztu? Ebe, ara, ezpenetan bizi naiz. Kanbon lanetan dut, Salvador Kolegioan. Mendia iniz maite dut, eta beti danik, tipi danik, mendian ibili naiz, bai ibiltzeko, eskaladan, lujetan, orain mendiko eskia eta iten dut ere. Eta maite dut ere hori transmititzea, aurrei, ne aurrei eta beste aurrei. Eta... Gaur, atxaldean, eskalada berezikia ipatuko dugu, eta nahi nuke jakinara ere, zertarat gintziren eskaladat, eta justuki zer atxemandako zu eskaladari hola ahaslotzeko eta transmititzeko. Horten, nola egin poliki-poliki Auñamendirekin, Auñamendil kartearekin, sortzeetan jadanik neburasuak bazin barnean, gero ibiltzen ginen mendian, eta azpazen eskalada ikasteko paradan, beraz gazetan, amasei urtetik goiti hola ikasti nuen. Da, mendian izaiteko beste molde bat, beste guziak maite ditut ere, hainan hau bakne, ara. Gero badira eskalada forma initz gaur egun. Garaian hasten zen, orain zinez badituzu batzu bakarrik geletan nahi direnak, batzu bakarrik blokeetan, sokai gabe. Gero kanpoan baduzu sokarekin hemen bezala, luzera tipitan. Eta gero bauzu ere mendian, bost, sei, mar luzerako bideak, edo mendi handiak. Eta horiek ere egiten aldira eskaladan. Dira zinez pratika aski desberdinak, duztenak denak unkitzen. Eta zu, piskat hori guziak praktikatutu zu? Praktika desberdinak ukan eta baditut, mainan mementoen arabera, eta biziaren ere mementoen arabera. Bo, gaur egun adibidez, mendian eskalada iten dut, mainan guti, urtean, behin, bi, behar, hiru bat eraldi, hola. Eta kanpoan ere, noizpenka hola. Ez dut sekulan ukan ikaragarriko maila, baina maila ertain ona, aski dena, aski behar dena, denetan pasatzeko gutxi gora bera, eta jendearen formatzeko gai zaiteko. Ebe bikain, hola formakuntzan txartuko gira, hala, geli aipatzia, praktika horrein, oier. Hortako dina gira? Hai, gozen. Hala. Hemen badira bide batzu. Bo. Ebe, dinazira zaku kargatu batekin. Pentsatzen materialez beteik dela. Ba, behar da pixkat. Behar da, omen. Pizuena, soka da. Soka. Horra, eskaladako soka. Gero behar dituzu kasko bat, igotzen denaren zat bederen. Eta mendian bien zat. Bi gerriko. Edo arnesak. Sarranki, eni pentsatu zu hor dion. Bai. Eta gero, horiek, eskaladako xapinak edo zapatak. Bikain, ikusut hor ere eni pentsatu zula.
Eta horiek dira zapeta berezituak, eskalada iteko, goma bereziarekin, ongi-ongi lotzeko zangoekin. Oartuko zirafite, importantena ez da besoetan, zangoetan baizik. Beraz, lehenik eman ditugu arnesak. Ados. Beraz, usaiatu zangoak nun sartzen diren atxematen, biboro bilak. Tinke-tinke gira gero. Ah, pixka bat, bai. Xapinak. Ortu txiko be. Bai. Beti urtu txik emaiten ditugu, arrokatik urbilago izaiteko, gutxiago lehatzeko barnean. Ados. Sentsazioak ukaiteko. Ikain. Eta hartzen dituzu beti zuretaia edo pixkat gutiso, baina tinko izan behar duzu barnean. Elburua da erri guziek punta unkitzea. Haue, unkitzen da. Arrazoin duzu. Ez nuke mendia inen horrekin, eh? Ez dira ampulak sortzen horrekin? Ba, ez bagira ibiltzen ez. Ah, bo. Soka. Hor, lehen aldia baita itzulia inen dut. Soka bidaliko dut handik. Adas. Jautxiko naiz berriz, eta hor, elgar aseguratuko dugu. Bat igotzen, besteak aseguratuz, baina biak berean gira. Bikain, hasten gira biak beretik. Bai, hola, eta soka jadanik lotua da gainean. Horion, zer da lehen etapa hoa joieja? Behin soka bastuta? Ba, puntia untana. Lotuko zitut? Lehenik. Kaskoa hartzazu. Hori egan nahi du, ni hasten izala igaiten hau. Zuz ira igaiten. Bo! Duze dala ere igaite hori, be bo! Bo, bada, ma bost metra. Ma bost, dara. Soka puntian, egite dut sortziko bat. Ados. Sortziko korapiloak sortziaren irudia du. Hai. Pasten dut zure gerriko erdi-erdian. Sekulan beste neun. Eta segitzen dut bide berdin-berdina. Ados. Sortzi bat eginez, abai. Eta zilotik. Sortziaren kontrakoa eginez. Untsa. Zemat aliz pasen duzu hor? Hor, behin denetan. Benetan. Doblatzen maitu, ados. Doblatzen du, biziki ageri da sortzi bat. Trompatzen mazira, bere ala ikusten duzu. Eta nik beste puntan badut hemen aseguratzeko sistema bat. Hori da, reverso. Hemen pasten dut soka barnetik. Hau, hene lotura nagusian hemen. Eta hori da muskuton aviz bezalako bat, sekuritate bat badu. Beraz, itzultzen dut, zapaltzen dut, hartzen dut hemen. Hop, lokatua da. Charmanki. Eta nik inen dudana, zure soka, iren tirana. Txeko dut. Ados. Ados. Eta gero zuke egitean esplikatuko bekio. Ja, lehenik hori ere enbiarko dut hori joan. Ha. Bo, bai gelitzen da igaitia. Pentsatu, zangoei, nuen pausatzen dituz horinak. Ados. Isterrekin pusa, eta eskuak ginen dira bakarrik. Ados. Egan nahi du eskuak dira gehiago laguntzeko, baina indarra zangoetatik egiten dela. Alden, indar guzia zangoetan, horreka besuekin. Bo! Hemen dik, eh? Ados, hitzen dute. Pareta hori, bilesker, iniziazio pareta bat, ala ere beretik egia da bitxea iten dila, hola begiratzean, biziki tipi emaiten duzu diadanik. Bo, segitzen duteni, ne aldetik, Bai, bai, segi. Ideia da, argoltzen gainean igotzen baziren bezala, bereziki begiratu zure zangoa, pausatzen duzu mementoan. Eina! Ontsa! Bikain, eta gero gainean girerarik zein behar da? Bo, orduan gainean zirarik jartzen zira zure gerrikoan, usten zira pixka bat jausten gibelka. Jartzen ize, eskoak lasatuz. Ara. Eta guai, zabaldu pixkat zangoak, ara, pusat pixkat belaunak, la, ongi jarria zira, nahi bauzu soka hartzen altzu eskutan. Ados, eta hor konfientzia egin behar dauzut.
Ha. Ha. La. Hor, zuk duzu erabakitzen, nonbait, nola diausten naizen. Razo, hier, zure soka edaren esterren artean kilikatzen. Ah, hemen hor, ez? Bai. Bai, justu hor. Pasa gainetik, beraz. Bai. Hop. Pikain, hola, eta hori segitzen dut ala ere. Are, jautsi. Mosteko, oier, nahiz eta hemen iniziazio leku bat zen, pikain zen, enetzat, lehen aldea baitzen, hola, eskalada entzatu dut ala. Baina, errandi da zu ala ere beste toki batzu bat zirela. Ebe, biztanena, proposatzen zut ez dakit, pixkat zailago, eta ez baita espadago lago, baina teknika gehiago lantzeko. Eta sokaren beharra behar izanen da, nok daki. Ba, nok daki. Hombi gozat doi, hale, bildu duzago nire mengo soka. Tiratzen behit, eta bitzen dugu. Hale.